Lasterketa solidarioa 2 urtez behin antolatzen dugu. Lehenengoan mundu mailako kosaren aurkako taldearekin parte hartu genuen, 2018an, ondoren 2 urte geroago bertako hotz Legazpirekin parte hartu genuen, eta azkeneko hontan pentsatu genuen diru bilketa ITB maratoira bideratzea. Aztegi ikastolan 3 urte daramatzazkigu lasterketa solidarioa ospatzen, eta aurten ITB maratoiarekin bat egitea pentsatu dugu. Gaurko eguna aprobetxatu dugu gaixotasun kardiobaskularra duten pertsonekin bat egitea, eta gure lasterketa solidarioa horrekin lotzea erabaki dugu. Lasterketa solidarioa hau herrian ospatzen dugu, eta ibilbidea Legazpiko udaletxeari bira ematea da, kale nagusin barrenan sartu, kale nagusia igo eta berriro udaletxera iritsi. Eta gero antolaketa aldetik esatea mailaka antolatzen dugula lasterketa, txanda ezberdinak egiten ditugu, lehenik eta behin HH5-ekoek parte hartzen dute udaletxeari birak emanez, eta gero ja LH bat 2, 3, 4, 5, 6 horrela maila guztiak, ibilbidean zehar murgiltzen dira, ikasle bakoitzak aina bira emanez. Esan behar daukagu lasterketaren aurretik sentsibilizazio saio batzuk egiten ditugula ikastolan, mailaka, eta ikusta aurtengo gaia ITB maratoia izan dela, pixka bat bihotzeko gaixotasun kardiobaskularrekin lotuta, hitzaldi eta sentsibilizazio lanak egin ditugu ikasle gaiaren inguruan, pixka gehiago jakiteko, eta kontzientziazio hori pizteko gutako edozeinek ere etorkizun batean horrelako gaixotasun bat izan dezakegula. Beraz, helburu nagusia ere hori ere bada. Sentsibilizazio saioetaz aparte, ikasle bakoitzak diru ekarpen bat ere egin du, gaiarekin bat eginez, eta gaurko egunean ITB maratoia izanik, ikastola osoan jaso dugun ekarpena 1.100 euro ingurukoa izan da, eta eskerrak eman dizkizu zuei, familia guztiei, ikasleoi, langileoi, horrelako gaurko ekitaldi bati erantzutegatik eta forma emategatik. Eskerrik asko. Kaixo, gaur maratoia egiten dugu, 25. urtea da, eta nire ustez oso garrantzitsua da, familia askok eskertuko dutelako, eta gaur indeu korrika ITB maratoierako, eta